aste honetan Sarrikoko zentral termikoaren inguruan izan ditugun berrien inguruko balorazio labur bat egin nahiko genuke ere. Bildu udal taldetik erabakia positiboa dela uste dugu, hau da, zentrala ez esartzeko erabakia positiboa dela uste dugu, baina pentsatzen duguna da, bai udalak eta bai kudeak eta batzordeak ez duela beste irtenbiderik izan gai honetan egin duen gestio txarraren ostean. Eta gestio txarrari buruz ari garenean bi elementu nabarmentu nahi genituzke. Lehen da bizikoa, hasiera batetik guk salatu dugun gardentasun falta, eta bigarrenik egon ez den bizilagunen parte hartzea. Azken finean, bi elementu horiek behartu dute udaletzea, erabakia bere horretan mantentzea edo ustea. Hala ere, hartutako erabaki hau, gai hau zentral termikoarena, denboran lusatzeko estrategia bat ez izatea espero dugu. Eta horregaitik bildu gai honekin adi egoten jarraituko du, eta gaia gertutik segituko dugu. Gure ustez, orain udalak egin beharrekoa aurretik aipatzen genituen alternatiba horietan lanketa bat egin eta bizilagunekin eztabaida hori konsentsuatzea da egin behar duena udaletzea. Eta batez ere, zentral termikoarekin gertatu dena ikusirik, ikasi dezatela Bilbon egongo diren beste hirigintza garapen batzuen baitan akats berdinak ez errepikatzeko.